Donostiako arrantzaportuaren albotik, akuariumaren magaletik, itsasoratzen dira traineruak. Hemen hasten eta amaitzen da uda oro aulki finkoko estropada garrantzitsuena. Hemen sumatzen da trainerua uretara atera eta estropada eremuran zabiatzen direnen tentsioa. Hementxe lehorreratzen dira, eta txalo artean hartzen dituzte garaileak. Momentu errepika ezinak izaten dira. Historiako parte dira jada. Arraunlarian ikuspegitik kontxa da oso bestelakoa. Arraunlari batentzat honea tortziak goiz-goizetik. Ez urte osoko helburua dalako, ezik askontzat, bere arraun bizimodun, bere arraun ibilbide hortan, dalako egun seinalatu ba, bai? Orduan da egun oso berezia. Probintzitik gatozen entzat, Donostia etortzeko egunik erakargarrina, bere ambientiagatik, bere giroagatik. Askotan Donostin bizitzeztan, edo nahi bintzat bizitzia, gauzatzen da giro naturaloi egoten da. Duritasuna dago, emozio daude, egun hortan aitak, amak, andregaiak, seme-alabak ezberdi behiratzen dituzu, behiratzen zaitue. Arraunlarian ikuspegitik eta kuadrilean ikuspegitik antzematen da egun hortan zerbait berezia badala, ezta? Kontxako estropadan ez dago zilarrezko dominarik. Irabaztea da aukera bakarra. Inor ez da gogoratzen nor geratu zen bigarren. Erronka goren honi aurre egiteko ezinbestekoa den esfortzuaren historia da. Eta batzuetan, ohore kolektiboa nabarmentzen da. Kirol hau bizi dutenentzat, aulki finkoko arrauna ezin da azaldu Kontxako erronkarik gabe, nahiz eta azken hamarkadetan hazi egin den beste bide batzuetatik joz, txapelketa, liga eta abarrekin. Bueno, Kontxa da Kantabriko historia egilean adokan estropada, nik uste estropada garrantzitsuena. Orain ACTD fuerte da bultatzen ez, baina historikoki nik uste Kontxa dela estropei politena, estropa dena irazen nahi dutena. Eta hori ontzat asko nahi du esan, zergatik lehen beti estropari bakarri prepatzen zen. Historikoki klua Kontxa gehien erazituna hori jo da, eta nik uste traizio hori jarraituz, dana traizioa dela eta Kontxa dela importantena hori jontzat. Historian zehar salbuespenak dauden arren, iraileko lehenbiziko bi igandetan eguerdiko 12etan hasi ohi da estropada. Ohorezko txanda bat egoten da, eta edonor parte har dezake bertan, hau da ez dira hoberenak hautatzen. 3 miliako distantzian egiten da, 2 luzerekin, ziaboga bakarrarekin, itsaso zabalean. Hala eginda historian zehar. Eta berezia da baita jokatzen den lekuarengatik ere. Badago aldea itsasadar batean ikusi, ia lehiakideen mailan jarrita, edo Urgulmenditik, Irlatik edo Igeldotik, ia estropada eremu osoa ikusteko moduan. Horrek oso berezia egiten du, tradizioa, jokalekua eta antolaketaren kalitatea nabarmentzen dira. Kontxa eta arrauna beti lotuta doaz, eta da nolabait sustraia, aintzinako arraunketarekin lotura mantentzen duen lehiaketa Donostiako bandera da, Donostiako estropadak. Orduan Kontxa da asko, Kontxa da dena, sentimentua,
gure arbasoekin lotura, hori da Kontxa, hori gehi kirola noski, baina desafioaren zentzu hori hor dago, ez? Kontxan parte hartzire danontzako amets bat ez, kosta etxen da sartzi, eta ja behin sartutakon badanok disfrutatea juten gaz, eta alba da irabazio domekan baten aurretik sartu, hondikan da pos handi xaua ez. Nik uste estropa berezia dela, beti izan dela arraunantzako gauza bereziak, gu inoiz ez gara sartu, eta aurten sartzeko nahi horretan. Kontxako estropada lehiaketa irekia da, edonork parte har dezake. 2008tik gainera, emakumeak indartsu sartu dira denbora askoan gizonena izan den mundu honetan. Tradizioari jarraituz, abuztuko azken ostegunean hasten dira sailkapen estropadak. 2013an, emakumezkoen 9 traineruk eta gizonezkoen 24 parte hartu dute. Emakumez osatutako 9 traineruetatik 4 bakarrik iritsiko dira finalera. Eta gizonezkoen 24etatik berriz 7 sailkatuko dira. Sailkapen estropada honetan parte hartu ahal izateko, erakundeak gonbidatu behar ditu, eta horretarako irizpide batzuk finkatzen ditu. 8. trainerua etxekoa izango da, talde donostiar bat. Iraileko lehenbiziko igandean ospatzen da estropadaren lehenengo jardunaldia, eta sailkatutako traineru guztiek parte hartzen dute. Hogeita 21. mendeak eman duen honetan, Kantabriarrak eta Bizkaitarrak dira garaipen zerrendan nagusi. Castro 3 aldiz izan da garaile, Kaiku eta Urdaibai berriz 2 aldiz. Badiak alde batetik, Igeldo du mendebaldean eta bestetik Urgull ekialdean. Badiako hondartzek 2000 metro inguruko luzera hartzen dute. Horietatik 1400 Kontxako hondartzari dagozkio eta gainerako 600ak berriz hondarretakoari. Kontxako hondartzatik Santa Clara irlarainoko distantzia 1000 metro pasakoa da. Kontxa izan da eta da turismoaren ardatza udaldi luzeen aurretik. Hemeretzigarren mendeko azken laurdenean, Donostia oporretarako hiri gisa garatzen hasi zen. Aldameneko Miarritz zeukan ispilu gisa. Eugenia Montijokoa enperatrizari eta jakina Napoleon hirugarrenari esker, Miarritz ordura arte arrantzale herri txiki bat zena, Europarrek uda igarotzeko leku bihurtu zen. Bertara joaten ziren errege erreginak, artistak, politikariak, finantzariak eta bat. Donostiak ura hartu zuen ispilutzat.
Espainiako erreginek Donostia aukeratu zuten uda igarotzeko eta jakina, gobernuak eta gortes hauek haien urratxe jarraitu zieten. Hiria eraldatu egin zen. Txaletak eta jauregitxoak eraiki ziren. Garraiobide publikoak hobetu ziren, eta Kontxako hondartzak aurrez, neskamez, jolasez bete ziren. Belaontzien estropadak antolatzen hasi ziren, baina ez zuten jarraipenik izan. Kontxako bandera 1869an sortu zen, Miarritzen udagaraian udako festa egitarauaren baitan antolatzen zituzten arrantzaontzien arteko norgehiagokak eredu hartuta. Garai hartako alkateak pentsatu zuen interesgarria izan zitekeela ekimen hori Donostiara ekartzea. Eta 1869an antolatu zen estropada. Ein batean, ura izan zen garrantzitsuena, hainbeste denboran bizirik dirauen zerbaiti hasiera eman baitzion. Bi salbuespen izan dira, 1901 1909 bitartean etzen alakorik antolatu, belaontzien lehiaketari eman baitzitzaion lehentasuna, eta gerra zibilean ere etzen estropadarik egin. Mila 1920ko hamarkadan, Kontxako garaipen guztiak Pasai San Pedrok lortu zituen. Arraunlari pasaitarrek, Aita Manuel patroi zutela, mendera ezinak ziruditen. Aita Manuel da Kontxako bandera gehien irabazi duen patroia. Pasaitarrek 15 bandera eta erdi irabazi zituzten. Izan ere, 1921an, itsasadarraren bi aldeetako arraunlariez osatutako traineru batek irabazi zuen. Hori bai, Aita Manuel izan zuten patroi. Historian zehar batez ere, nortasun sutsua zuenak gidatu ohi zuen trainerua. 13 arraunlariak beste bat gehiago ziren, normalean ez zuten abizenik. Gaur egun ere ez dute garrantzia handirik. Patroia zen trainerua zuzentzen zuena. Bera izaten zen arraunlarien prestaketa fisikoa arduratzen zena. Norabidea markatzen zuena. Arraunari noiz gehiago eta noiz gutxiago eragin erabakitzen zuena. Egia esan, jainkoa zen traineru barruan. ¡Eso es! ¡Andrés! ¡Mírame, campeón! ¡Un poquito más arriba! ¡Eso es! ¡Eso es! ¡Eso es, Ike! ¡Eso es, Goli! ¡Ay! ¡Ay! Jendea isilik traineru horretan, konturatzen bagara ez du inork ezertxo ere esaten. Hori ere, garbi askotziko zuen, isilik, bakoitzak, bere, hitz egin dezala arraunarekin. Palari begiratu eta tira bestelanik ez. Eta iso, begira ez du inork hitz egiten. Goazen ba berriro, garmaren mutilekin! ¡Disfrutar! ¡Chavales, disfrutar! ¡Ay! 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 ¡Más atrás! ¡Más atrás! ¡Ay, va, Benito, hijo! ¡Ay, va, Javi! Hori gozatzea, jaun Andreok! Gerra zibilaren ondoren, Franco diktadoreak udaldia Donostian igarotzeko tradizio monarkikoa berritu nahi izan zuen. Aieten jarri zuen bere bizilekua eta bertan biltzen zen gobernuarekin, ohore egitera etortzen zitzaizkienei harrera egiten zien, eta jakina, ahal zuenean, ez zuen utzik egiten estropada ospetsuenera. Su Excelencia el Jefe del Estado preside las regatas de traineras del Campeonato del Cantábrico en San Sebastián, donde se pone en juego la bandera de honor. El caudillo, con el ministro secretario general del partido, embarca en la canoa de la Comandancia de Marina. Las sirenas de los barcos surtos en el puerto y los vítores de la muchedumbre saludan la presencia del Generalísimo. En esta regata participan las embarcaciones de Fuenterrabía, Pedreña, Pasajes de San Juan y Santurce.
Fuenterrabía gana la regata con 12 paladas de ventaja sobre Petreña. Estropada garaian, Orioko herriak leku bat izaten du Donostiaren bihotzean. Norbaitek esan du Orio dela Arraunaren Jerusalem edo Arraunaren katedrala. Herria ezin da ulertu kirola hau gabe. Bertako arraunlariez osatu dira Kantauriko beste herri batzuetako tripulazioak ere. Donostiko estropadako hori jori ikeragarri eman dio, baina hori jok Donostiko estropadari ere bai. Inorrez da ezinbesteko, baina nik uste dut zaila edo ezinezkoa dela bandera honen historia ulertzia hori jo gabe. Hori jo da Arraunian historia. Zuk arramundua behatzen bale mazu, Danian antatzen da hori da. Induna leheno induna azkeneko urteo gehiotan, eta hemetik aurrengo duna. Gaur Dabi Jarriten unak ez du balio hori jo da historian, arramunduan beti arrauna ikustu bale mazu hori joan azalduko da. Gogon dut edizio bat, gogon ez dut jaio nintzalako, baina edizio baten 8 trenerutatik 8 embarkazio hori jo ninak. Arraundanak hori jo nindak. 6 patroi hori jotar. Eta hori jo gira bazi ez. Bandera. Orduan, eragin hain izan du ahondila, horrek, ezinezkoa garbi dago Kontxako banderan historiotan, ni hori jotarrana ez da nuke inaiko alako apologia bat, baina hain da nabarmena hori joan pixua zindala ulertu. Nik ez daukat horrela esateko, ba, niretzat honen hau izan zen. Ez daukat aukeratzeko egia esan motiba hondirik, baina honena banderak esaten baldin badute, hau da, irabaztunen sariak esaten badute, honena Orio izan zen. Arrauna nik uste hori gorrientzat dena dela, ez? Hemen kirol mailan izangoa kirola gehiena praktikatzen duen umek, Orion Arraunak dena zen, ez gure aintzinatik baleno untzi hauek biltzen ziren arrantzako, eta handik honea bebiltzen dira kompetiziorako, eta gure aitonak eta denak arraun ibiltzen ziren kompetitzen, eta nik uste txikitatik hori ikuste duela, arraunara ikuste dugu, getenako gutxi jenak herrikoak arraunataz ulertzen du, umedanak arrauna aprobatzen dute, eta hori ontzat arrauna nik uste dena dela, hori ez da zauten arraunik gabe. Eta arraunak eman du hori zautzea estatu mailan eta mundu mailan, ez? Zuk hitz egiten baldin baduzu Benito Lertxundirekin esate bateko, oriotarra, esango dizu munduan honenak oriotarra direla, esango dizu. Eta gainera, gero arrazoiak ematen ditu zergatik diran honenak, eta beste oriotar batekin hitz egiten baldin baduzu, esango dizu behar bada munduan arloteenak, tramposoenak, gezurtienak oriotarra direla. Hori nork esaten duen, baina nik ezagutzen dituan oriotarretan, orio da San Dios. Eta Orion, Hortzaik auzoa da lanbide gisa jaio zen kirol honen arima. Nik etxetza eta Orio da katedral erremo, baina aparte respeto guztiekin Orio, barri Hortzaika. Umaitu muetatik, arrauna, itxean arrauna genekan, arrantzako, jateko arrantzako metzan aitakin, aitonak kontxeira zituen 1909an, aita arrauna ja, amak eta arrauna nitentzun, neharrebak, anaiak, osabak. Ez da esango hor baino bandera gehiozitako inguruko Hortzaika eta inguruko basarri. Zenbat bandera irazidian kontatzia esango litzagarriari izango litzake. Hasi Xalmaxtitikan, Marrota, Txanta, Retzabar, ez denuke barri jortako jendia bandera asko irazitakoa. Kontxako palmarez hartu ezkeo,
Batista, Antonio Konpaixa, Korta Bea, hortzekako jende hori izan da, arraunketa nolabaiteko ziazka nik uste. Hori jo, eta hortzaika. Arraunlaik honea beti izaten dut Batista hori den. Arraunlai bezala amairu jazitu beha kontxa, eta horrekin arraunlai jazian horiek, famili guztia arraunlaiak, barri joku aziran, amairu, hori jokin, donostiakin, aginakin, danakin irazituten, jende fuerte ziran. Arraunlai hona asko, nero Zaba, asko zan dira arraunlai honak. Baina zaneke askotan zen izaten da honena, historian gehien irazitutuna. Hona da noiztan, baina amairu kontxa irazitunak zerbait bai daka. Azkeneko uste 45 urtekin irazizula, 64an kontxa. Nik azkeneko kontxa arraunlaia bezala 52ekin irazinun, Castrokin, patroia eta bat arraunian inun. Baina azkenen da hori suertia urte askotan hemen ibiltzera. Hortzaikarra da Korta, eta inor gutxik du bere garaipen zerrenda. Kontxako 8 bandera irabazi ditu arraunlari gisa, 3 patroi gisa eta 6 entrenatzaile gisa. Izen bakarra esateko, historiako arraunlari hoberena Korta dela esango nuke. Bai prestatzaile gisa, bai arraunlari gisa, bai patroi gisa. Adrián, entramos fácil, Adrián, entramos fácil. ¡Chop! ¡Bow! Llega directo. ¡Up! ¡Bow! Tiramos atrás. ¡Oh! Se está escapando todas las olas. ¡No correr! Ahí tenemos, a ver, es el punto remos. Ahí le tenemos. ¡Ey! ¡Jugamos! Korta gizon mediatikoa izan da, eta hala izaten jarraitzen du. Pertsona bitxia da, eta urtetan jarraitzaileak eta aurkariak egin ditu. Ahora, hay que coger esa. ¿Te das cuenta que no vas en la ola de popa? La ola te marca más a estribor. Arraunlari karismatikoena dudarik gabe Jose Luis Korta izan da. Guk ezagutu ditugunetan, lehengoetan, Juan Cruz Carril da, Manuel Arrillaga, Aita Manuel da hoien garaian, auskalo baina. Nere gogoan dagoen arraunlarik karismatikoena, arraunlaria izan zen lehengo, patroi ikaragarri, zorrotza ondoren, preparatzaile ona, showmana, telebistan da showman osoa da izan da Jose Luis Korta, eta ematen du beti oso karakter txarreko gizona izan behar duela. Baina tratuan esate bateko oso gizon gozoa da Jose Luis Korta. Kortaren nortasun gogorra dela eta ulertzen dut beragandik oso hurbil egon denak berarekin gora berak izatea. Nik urrunagotik ikusi dut, bere ibilbidea ezagutu dut, bera ez horren beste. Horregatik, goraipatu besterik ezin dut egin arraunari lotutako alderdiei dagokienez. Hasteko prestatzaile gisa. Gogorat ezagun 1970ean erabat aldatu zuela arraunaren norabidea. Aulki mugikorreko arrauna ezagutzeak eta Oxfordeko eta Cambridgeko tripulazioen etorrerak asko aldatu zuten prestatzeko modua, herrikirolei oso lotua, eta alderdi askoz ere zientifikoagoetan oinarritu zen, eta horren atzean Korta dago. Arraunean aritu da 31 urtez. Patroi eta arraunlari gisa 12 edo 15 urtez, eta orain prestatzaile gisa ez dago gauza asko esan beharrik. Hartzen duen tripulazio bakoitza gailurrera eramaten du. Aurten bertan ikusten ari gara, adibidez Kaikurekin gertatzen ari dena. Azken urteetan zuzendu dituen traineru guztiekin gertatutakoaren errepikapena da. Irutzen zait, suertia esan detela urte askotan arrauneak egin, 76an etorri nintzen Kaikura, eta urrutik honea arraunak eman ditenekin familia aurre atendet. Hori da, irutzen zait suertia detela, emeste urtien
esan diteke primera filan egotian, noni bakarrik ibiltzen nintzanen, aurren nire hasi da zan, 10 urtean Espainiko txapelketa bakarrikan. Aparte sortzikoak, lehenko natu nintzen kontatzen, eta deskate 50 Espainiko txapelketa. Kontxako 16 kontatzen ditugu, galdutako asko, bandera asko, baina hori nire sekretua da urte askotako, hori da honena. Urte askotan, eta hondik jendia nekin konfiantzen dula, hori da importantena. Mila 1901 Orioko traineruak irabazi zuen lehenengo aldiz Kontxako estropada, Manuel Olaizola patroi zuela. Olaizola beste 4 aldiz ere izan zen garaile. Hala hasi zen Donostiako uretako pasioa eta 30 garaipeneko historia. 70 aldiz parte hartu du Oriok, 1879an lehenengoz. Ez dago horrenbeste aldiz parte hartu duen beste trainerurik. Eta hain zuzen, 1879an bertan, Olaizola izan zen Kantauriko azken balea harrapatu zuen txalupako patroia. Antzina, arraunlariak arrantzaleak ziren. Tripulazioak kofradiek hautatzen zituzten, batzuetan baita udalek ere. Geroago, baserritarrak, langileak eta barrere hasi ziren. Esfortzu fisikoan eta lan gogorrean zaildutako jendea zen, entrenatuta zetozen. Arralaia honatan zaten da gustatzela, leheno ziren arrantzaliak o basarritarrak. Ina zabetelako, mutilak ina fizikamente fuertia zelako. Gero arraunean itxasuan zabilan, agarraunen bazekin, lehorreko balimazan arraunean zartzen zituten, baino jende ikerri fortia, ikerri indartzuk. Gaurko nian diferentia da, gaurko nian arralai batek aste bat iten zu, memetatik kluban, o bestela etorbe da gimnazion o afizioan duen bat, 20 urtekin, eta ikusten zu fiziko fuertia dakala, eta ari arraunenak ustea. Tokatzen dira aldimean, baina gutxi tokatzen dira, diferentia da. Egon dela gure gaztetakoak guk ilusio genuen arraunetako, beste iriz genuen. Ez darrez genekan besterik, eta orduan arrauna zatxo genuen, da genuen ilusioa estropakiteak, genuen arte, eta gero festetan herrian arraunak. Ez genuen baloiek da arraunean. Traineruen diseinua ere aldatu eginda. Egurrezko arrantza-ontzi astunek karga hartzen zuten estropadak aurrera eginala. Egungoak, zuntzezkoak, askoz ere arinagoak dira. Gaur egun, kirolariak nolabait profesionaltasunera etorri diren honetan ere, arraunlariak ez denak, diruari dagokionez, baina prestaketa mailan, Donostiako banderen lehian direnak, elitezko kirolariak dira. Prestaketa ikaragarria dutenak, benetan punta-puntako kirolariak, ez? Ia urte tozu entrenatze dugu, ia eta bakarra eskensatze dugu, asaurak 5 egolaztika entrenatzen ja. Eta sekretu nik izan nuke, egunero gogor entrenatu, eta gero ere txikitatik arraunera ikuste dugu, eta nik uste arraunan grina hori edo dena barruan ekartzen dugula txikitatik, ez? Eta nik uste horrek asko launtzen dula, entrenatzeko garaian beste exigentzi maila batekin entrenatzeko, beti irabazi egin behar dela, eta gure buru asko estutze dugu, irabazteko. Orduan nik uste horrek beak emategula maila berezi bat entrenatzeko garaian. Sekretua gustatzea arrauna, eta saiatu. Segi. Askotan irabazitako baino galdutako gehiago akusten dizu, zein berdezun. Akordatze bali mazea, zein gaizkin dezun. Irabazitakoa bitrina eta hor berriz pentsatu berrezu, aurrea berriz. Horiek gorretzen dizu armaioan, eta berriz egitea nire hori dela. Trabajo, hori akutsi zeten. Zoze irabazteko imertzela lana. Donostiako parte zarra izaten da ezinbesteko bilgunea.
Urgull mendiaren magalean dago, portuaren eta Urumea ibaiaren bokalearen artean. 1813ko sutearen ondoren eraiki zuten. Bertako kaleak, dendaz, jatetxez, pintxo tabernaz eta elkarte gastronomikoz beteak daude, eta xarma berezia dute. Donostiako parte zarrean, estropadak bizitzen hasten dira eguna bera baino askoz lehenagotik. Tradizioz, taberna zarretako arbeletan apustuak idazten zituzten. Gero eta gutxiago dira ordea, tradizioari eusten diotenak. Sekulakoa da estropaden aurretiko eta ondorengo animazioa. Kontxako estropada egun bat ez da edozein egun, magia berezia du. Gipuzkoako txoko guztietako jendea etortzen da egunaz gozatzera. Eta hori, telebistaz emateak publikoak gutxitu duen arren. Umetatik hori izatuko nuen kontxako bandera, orduan esaten ziren, 2-3 estropa esaten ziren, eta gu meumia ginena esaten zen septembrian kontxar jutea. O mendizkute ginen, o altubusean jute ginen. Alfredo Landaz bedera atzeko eskaitan beti gora jut, da goinet tetxuan jute ginen altubusean, jende asko zalago, eta una estropa ikusi, bazkaltzen genuen bokailua, eta gero gure amak zuen, gure ama difuntua zuen, ze ikustea, zezenak ikustea, nobila da ikustea. O nobila da espali mazan, zirko amerikano. Gu esaten zen urte guztiko gu maumetako festa. Kontxako giroa nola deskribatuko nukeen? Giroa aparta da, paregabea. Asko aldatu da. Zergatik? Hasteko, orain Euskal Telebistan ematen delako. Eta jende askok telebistaren aurrean jarrita ikusten du, erosotasun osoz. Sarrera ere kobratzen da. Hala ere, jendeak etortzen jarraitzen du. Nire ustez, bigarren estropadako giroa sekulakoa izaten da. Batez ere ohorezko txandan, tripulazioen arteko aldea oso txikia denean. Adibidez, Castrokoak, Oriokoak eta Pasaikoak lehian direnean. Horiek dira benetan zaleak mugitzen dituztenak. Badaude hotzagoak diren beste batzuk ere. Hondarribia adibidez, izan ere, Guadalupeko jaiak izaten dira garai horretan. Eta Kaiku ere bai. Hauek ez dute horren beste jende mugitzen. Estropa beti izan da itxasaldeko jendearentzat, baina egun horiek ziren itxasaldekoentzat eta lehorreko jendearentzat. Gipuzkoako herri guztietatik egun pasa joaten zen garai hortan jendea Donostira. Egun pasa, goizean estropadak ikusi, behar badan Portaletas aldean papeltxoren bat hartu, baten alde edo bestearen alde, eta bazkaldu nonbaitean ondo, eta arratsalde pasain da etxera etorri. Nik uste oraindik ere giro hark segitzen duela Donostian, Kontxako estropadak segitzen duela, baina ez da berdina. Gaur nik garai hartako jendea ezagutzen dut, zahartu diralako ere behar bada, baina garai hartan estropadatara joaten zen lehorraldeko jendea, Azpeiti edo Urrestilea edo alde hortako jendea ezagutzen dut, gaur egun joaten ez dana. Eta zer egiten du, telebizioan ikusi, eta gero etxean bazkaldu guapo, eta lasai pasatu eguna. Kontxako giroa berdingabea iruditzen zait. Hain zuzen ere pizten duen grinaren gatik. Eta jokatzen den lekuaren gatik ere bai. Urgula etorri eta zaintzauden bitartean, traineruak urrunean desagertzen dira. Badian gertatzen den guztia ikusten duzu. Ontzipila bat joan etorrian, hamaiketakoa atera eta bertan jan, denen aurrean, aparta da. Portaleta Donostiako leku bitxietako bat da. Ohikoa zaigun belepok iruditik bereizten duena. Portaleta izenez ezagutzen den itsasoko ateak parte zarra eta portua edo kaia bereizten ditu. Arku multzo baten ostean, arku zoragarri batek estilo neoklasikoko plaza txiki eta bizi baterako sarrera egiten du.
Estropada egunetan, hemen biltzen dira apustu artekariak. Kontxako estropaden historian beti egin izan dira apustuak. Ez dago apustu gabeko estropadari. Apustu ono txarra da. Eta apustua dela ona eta txarra, edo ez dela ez ona ez txarra. Apustua da Euskal Kirolen, apustuik gabe ila ez dago ulertzeik. Da Euskal Kirolen ezinbesteko osagai bat. Nik ez dut ezagutzen Euskal Herrian apustu bat tartean jokorik ez dagoenik. Hau da, papeletarik ez dagoenik. Pelotan ere han egoten dira artekariak eta aizkolarietan, harri-jauztailetan, korrikalarietan. Artekariak edo artekotza egiten dutenak beti hor daude. Eta estropadatan ere, Donostian, ez da beste tokietan egiten da. Zarautzen izatu bateko ez da artekaririk izaten. Edo Zumaian ez da izaten. Eta hori jonenik ez dut ezautu. Baina Donostian, zeako agorreko estropadatan, irailiko estropadatan, artekariak, apustulariak beti izan dira. Beraz, apustulariak joaten badira, nork jokatua badagoelako joaten dira. Nik kontxa zuzenen ilalotze eta portaletako artekari horiekin, jendia sosak, batzu sosak, eta besteek diru mardulak, eta hemen aberi galantak indako badia, bai, irabazi duelako edo galdu duelako. Hori joko jendia itatzea, diru asko jokatutako ala, Castroko jendia ere bai, oso apustu zalia, eta nik uste dala, esan deten bezala osagai, ezinbesteko bat, hori gabe kontxa, ez da kontxa. Ondarrari gondarro ez, zazpietzen! Ondarrari ez, zazpietzen! Apustuek ez dute zerikusirik duela 30, 40 edo 60 urte egiten zirenekin. Zergatik? Hasteko orduan jokoa debekatua zegoelako. Ez zegoen kasinorik, ez bingorik, ez makinarik, ez ezer. Eta jendea diru askorekin etortzen zen apustu egitera. Orain oso folklorikoa bihurtu da, gutxi batzuek bakarrik eusten diote tradizioari. Dagoen moduan ongi dago. Bere berezitasuna ematen dio. Batzuk apustuan aritzen dira eta ondo iruditzen zait. Milaka pelota partidu ikusi ditut, bai kazetari bezala eta bai bestela ere. Nik ez dut sekula sentimoa jokatzeko balorerik izan, baina nik ezagutzen ditut lagunak ezagutzen darak. Pelota partidu bat ikusitera joan da, apusturik egin behar ezpadek zertaraua. Nik hori esaten duen jendea badago. Nik hori ezin dut konprenitu, baina haiek nerea ezin dute konprenitu. Donostiako udaletxea 1887an eraiki zen Alderdi Ederreko lorategietan. Inaugurazioan izan zen lehen aldiz Maria Cristina Habsburgokoa erregina. Real Club Nautikotik hurbil dago. Kasino gisa itxi egin zen 1924an jokoa debekatu zenean. 1945ko urtarrilaren 20an eraikin horretara eraman zen udala. Aldai eta Arizmendi arkitektoek hasierako proiektua aldatu zuten 1943an eta kasino zaharra udaletxe bihurtu zuten. Ordura arte, udaletxea Konstituzio plazan zegoen, parte zaharrean, gaur egun udal liburutegia dagoen lekuan. Lehen, garaileei udaletxean egiten zitzaien harrera. Bai Konstituzio plazan zegoenean, bai gaur egungo lekura aldatu zenean ere. Hemen hasten da estropadaren errituala, erabakigarria izan daitekeen errituala. Kale zozketa eta txanda berean arituko diren traineruak. Urgull mendia Donostiako parte zaharraren eta pasealeku berriaren artean dago, itsasertzean. Estropada garaian, lehiaketa bikaina hau ikusteko tribuna hoberena da. Hiria defendatzeko gotorlekuen hondarrak gorde ditu.
Kontxako estropada desberdina da. Erabateko konzentrazioa eskatzen du, esfortzua dosifikatzen jakin behar da, eta hala ere itsaskolpe batek erabaki dezake leia. Itxaso ona ala txarra, zer den hobe? Askoz interesgarriagoa da itxaso zakarrarekin jokatzea. Zergatik, demagun aurten Kaiku favorito nagusi dela. Itxaso onarekin apustuak bere alde joango lirateke argi eta garbi. Itxaso zakarrarekin faktore asko izan daitezke erabakigarriak. Balizak, patroiak hartzen duen norabidea, alderdi asko eragiten dute, eta horrek oso desberdina egiten du estropada. Ikuskizunaz gain, poparian olatu handi bat hartzeak, balizen aldera zoazenean estropada usteak, horrek guztiak oso ukitu berezia ematen dio, beraz, itxaso mugituarekin hobe. Ikuslientza segurazko kontxa itxaso ondiriakin erakargarri izango da, segurazko emate jolako epiko puntu bat, berez erakargarria da dan lehiaketa bati. Treneruk hor galtzen ikustia, bi pontetatik aurrea, eta iluntasun hortan sartzen, irailen ja itxaso aldiek eta denboa legazteia, eta horrek hoize emate jolalako epikotasun puntu bat. Baina kontxak erakargarria izateko, ez du berritxaso ondirik, ez da gutxi joike, eta gehiago esango izut, arraunlari askok kontxan, edo irabazteko daun kuadrileak arraunlarik, patroiak, entrenatzaileak, itxaso txarra kontxan ikusire ez du nahi izaten, hor badakiko hemen mila gauz gertatzen diala, eta hemen boltere eta igaundinak itxaso txarrakien gertatzea. Donostiako bereizitasunetako bat da, itxaso barrenera zoazela, itxaso zabalean egiten dela estropadaren zati handi bat, eta horrek ematen dio puntu berezi bat Donostiako bandeari. Nire ustez, bi igandetara nola jokatzen den, igande batean gutxienez itxaso txarra, eta bestean bare. Orduan, honenak frogatu behar du honena dela baldintza guztietan, itxaso onarekin eta itxaso txarrarekin. Ankekoak laguntzen, patroiari laguntza eman nahian, eta kontrankeko ere bai, ze lanak, ontzia. Ezin du zuzenekarri, gobernatzeko eta zuzenekarri. Estriburra lan egin behar eta lan egitez badu laguntzeko oso zaila da. Politago da, irabazten baduzu, itxaso txarrakin, saltoka, olatu hartzen duzu, baina tristia esaten da. Itxaso txarrakin atzetik garitzen batzea, tristea. Itxaso honakin atzetikan tristea. Beti nekoso eta gorrago esaten da goldi honakin, porque pala guztitan egiten duzu indarra. Itxaso txarrakin saltua dalako, poparien zatozela, diferentzia esaten da, esan duke. Baina azkenean piletan egur hartzen duzu. Politago, hori izaten da, olatu bat hartu eta eta bat hartzen gehito bestiak gute bali mazera. Politago da, gero ikusten duentzako ere beti zago esaten dago, bat trabezkan gelitu dela, ikusteko ere politago da. Baina azkenen gorra esaten da, aurrena gehitzen dena eta atzen da izena. Hemen, lope, hemen, kaku ezatuta hemen. Arraunlarien esfortzua nabarmentzen da Kontxako tradizioan. Aspaldidanik, edozein traineru motarekin, kirolariek daukaten guztia ematen dute beren aleginean. Izugarria da nola arraun egiten duten ikustea. Dokumental zaharrek ere jasotzen zituzten une zoragarri hauek. Azken paladaren ondoren, garaileak eta garaituak hustuta geratzen dira tostan. Lehen dena indarra zen, aldeak paladen arabera neurtzen ziren. Gaur egun, teknika eta traineru mota direlata, abiadura handiagoa lortzen da, eta horrek kontzentrazio eta alegin handiagoa eskatzen du. Estropadak ez kontxa bakarrik, ez dituzte beti honenek irabazten. Eta hemen, hori, azit hori egitate hori hemen eta biderkatu. Zergatik estropa oso berezi jalako. 3 egunetan, jardun behar da hemen, arraunean, beraz, utzu egite bat 3 egunetan nahikoa da, honenak ere hemen galtzeko. Orduan, alde hortatik, ligan honenak izatiak ez da gutxi joik eta batez ere estropa honetan, ez du bermatzen irabaziko honek. Zergatik luze bakarrea da, hemendik 10 minutun jun behar da, kanpoa, eta hor, patrontza lana, esate bateko, patroia 10 segundu despistatzia nahikoa izatea, 20 segundu bidegaltzi egiteko, eta hemen bidegaltzian eragina
asko zaundio da, bai. Edo buelta eman da, hau berez lantza tokila da, olatu tokila da, ez da gutxi joke. Eta hori azkeneko edizioak hartuta, azkeneko 20 urte hartu, eta esango nizkizuke dozena erdi bat urte gutxinez, ligan edo aurreko bandera iladanak edo dominatu ditun kuadrilek, eta gero gehatuana, Kontxa irabazia. Denen ustez, 2001koa izan zen 21. mendeko estropadarik onena. 2001ko Kontxako banderako garaipena bereziki deigarria izan zen, aurreikuspen ororen aurkakoa eta nola ez, polemikaz betea. Lehenengo jardunaldian Oriok 10 segundoko aldea atera zion Castrori. Bigarrenean Castrok distantzia hori gainditzea lortu zuen, korta patroizela, maniobra polemiko bat egin eta Orioko trainerua harrapatu. Oriotarrak kexatu ziren arren, maniobra legezkotzat jo zuten epaileek. Gertaera honek are gehiago gaiztotu zuen kortak bere herriarekin zuen harremana. 2001ko Kontxako edizioan, kortak beste errekor bat hautsi zuen. Izan ere, patroi gisa parte hartu zuen sailkapen proban, arraunlari gisa lehenengo jardunaldian eta patroi gisa bigarrenean. Bera da hori lortu duen bakarra. Nabarmentzekoa da kortak 52 urte zituela Kontxako edizio horretan arraunlari gisa lehiatu zenean. 2001ko Kontxako bigarren iganden, azkeneko minutuan gertatu zana, nik uste dut hori Kontxako historian ez dela inoiz gertatu. Hori jo aurretik zetorren lehenbiziko iganden 10 segundu aurretik zala. 10 segundoko bentajakin. Akuari honen, minutu faltan, beste 10 segundo. Eta Castro kolatu bat hartu, eta 50 segundun, olako buelta ematia, nik uste dut hori pixkat edizio guztietan eta harakatuta, halako bueltaik ez dela gertatu. Se decide por unanimidad que el toque de remos ocurrido en el largo de vuelta de la segunda tanda de la regata de hoy no ha sido de suficiente trascendencia como para anular el resultado, por lo que se mantiene el mismo con los tiempos conseguidos por las 8 tripulaciones, Donostia 9 de septiembre y la firma de los árbitros. Bueno, momentuz, erabakia ez baitago gure eskuetan hori eman digute, gu ez gaude ados, baina hori eman dute, eta azken finen hori da balio duna juezak ematen duena, ez? Hombre, yo creo que si encuentras a alguien que no vaya vestido de amarillo, que dude de que la bandera la hemos ganado, me encantaría que me lo presentaras para meterle en un psiquiátrico. Horretarako, garbitasuna mantentzeko, daude arauak, daude gero epaileak, arau horiek betearazteko, daude kirolariak irabazi nahi du, baina, irabazi nahi du gizalegez jokatuta, batzutan pasa egiten da, marra oso fina da hori, baina, nik uste dut, gero daude medikuntza aldetik, kontrolak eta dopinaren aurkako kanpainak, daude neurriak, ez? Baina, azkenean, 180 pulsaziotan kirolariak hor eman ari denean, nahi du irabazi. Eta araudiaren marra zapaldu behar badu, zapaldu ingo du, eta pasa behar bada zentimetro bat, pasa ingo du. Orokorrean, kirolariak garaipena nahi du, eta horren bila dena. Eta alderantziz, kirol lehiaketa hori kudeatzen duenak, zaindu behar du eta babestu behar du hori garbia izan dadin, neurriak ipini eta betearazi. Lehiaketa handi batek izan behar du baita ere atzetik, olako polemika sorta historiko bat, eta bere neurrian uste dut hori ez dela kaltegarri. Kontxako estropadak ez du parekorik. Arrantza-ontzien arteko erronka zirenak zerbait gehiago bihurtu dira. Bere errituak eta uneak dituen lehiaketa bat da, tradizio paregabea. Pasioak gainezka egiten du, eta garaipenak bakarrik balio du. Garaipena, zerua da. Keep me up night and day, radiate sunshine and make it reverberate. You're looking for a reason, nothing that's
scraps of food in the spirit of the season. All I want is to wrap you. I can get enough of your love. I can get enough of your love. I can get enough of your love. Gure garaitik gaur egunean oso aldatuta daude gauzak. Eta gaur egunean telebistak ematen dion importantziaren arabera dira importanteak estropadak ere. Baina seguru Kontxak oraindik Frantziako turra izaten segitzen du. Eta hor daude Giroa eta hor daude Espainiako itzulia eta hor daude, baina turra beti turra da. Eta nik oraindik ere iruditzen zait Kontxako estropadak dirala. Eta hementxo, urertzeko malda honetan, hasten eta amaitzen da dena. Irabazle izan den traineruaren kolorea hartzen du maldak. Askotan kolore asko egoten dira bertan, eta potzak eta penak batu, eta festari bide ematen diote. Arraunaren festa handiari.